Pasadan domekan, maiatzak 17, Bizkaiko dantzari egunen topaketia izan da Bermion. Goiziko 9etan hasi ziren lehenengo autobusik ailegaten Bizkaiko inguru desberdinetatik. 10:00 ataldien okintzago itxordue, eta bertan 80 talde ezberdin batun ziren Bizkai osotik etorritxe. Danak berton eskola publikoen aurrien batun ostien, kale jiren bajatu ziren Lameraraino, bi ibilbide ezberdinetatik. Batak alde zahardana gurutzatu zauen, eta bestiek Taraskan aurretik ailegazien Lameraraino. 11:30 Lameran batuen ziren danak Bizkaitzik etorritako 80 taldiek eta azikeri emontzoien Bizkaiko dantzari eguneri. Bueno, hemen gauz, Bizkaiko dantzari egunien, elkartasuna dantzataldetik, eta, azkanien urte askotan ez da egin dantzari egune dalez, posik beste urte batez, 2009 ez da egin, beste urte batez Bermion itzi dantzari eguna. Ikusten zuen modun kriston ambienti dau, kriston ambienti egongo da, eta ondo pasaten gatoz. Guri Gallartatik, Meatzaldeko zonaldetik gatoz. Gaur egun poko da simbolikoa, elkartzeko eta emankomuneko hori dantzariak egoteko eta egun berezia da horrezegatik. Margina Semendia gatoz eta Zerutxu dantzataldeko ega. Bizkaiko dantzak hori itxeko, erakusteko, hemen daukegun injerra, dantzataldi danak juntatu esalan ikusten den. Edarra izaten da, impresionanti izaten da. Gaztei dantzari taldea Santutxutik. Azkenean euskal folklore sustatzeko eta dantza talde guztiok biltzeko eta elkar ezagutzeko aukera aparta da. Gu gaurko gaztea gara eta Portugaletetik etortzen gara, eskerraldetik. Nahiko garrantzitsua da, azkenean lako leku bat izatea gure tradizioa, gure kultura, erakusteko. Gu etorkizuna dantza taldea gara, da Lekitxotik gatoz. Bizkaiko dantzari eguna superimportantia da, lehenengo eta behin geure kulturia aurrera inda izen. Gero, euskerien normalkuntzan birrin jo Porque Bizkaiko herri diferentiak batzeko da euskeraz aurrera etxeko, supergarrantzitsua da, kulturalmente eta tunaldetik aurrera utzeitzen dugulako. Eta bakarri dago ikusti zelako giroa dauen, eta hau inkigarri da, eta dan hori alako injerra moten dozku, herri nortasun horreaz jarraitzeko. Alkartasuna dantza taldea Bermiotik. Jente pilo bat ekartzen dago Bermiora, dantzarizek oran herrizepe ikusten dago gauzela da ambienti dauela. Da, egun politze da bat ez geure herriz esan da taldeko jentigaz disfruteteko. Gueñezetik eta gara Andramari dantza taldea. Tradizioak mantentzeko eta denon artean hemen egun hau ospatzeko. Aratz dantza taldea. Uste dut dela egun oso aproposa egoteko Bizkaiko dantzari guztiak hemen, eta beti elkartzen gara urtero orduan. Horregatik da polita. Gu Bilboko Basurto auzoko beti jaiale dantza taldea gara. Azken finean urtean zehar egiten dugun lan guztiaren fruituak hemen aldugu erakutsi, eta baita ere elkar ikusteko momentu bat, agurtzeko jendea eta ez dakit euskal kultura erdigunan jartzeko egun bat, berezia. Basauritik gatoz eta gintzari dantza taldea gara. Gaur ospakizun bat da, euskal dantzarien ospakizuna eta super gustora gauz. Gu Barakaldoko laguntasuna dantza taldea gara. Bizkaiko dantzari eguna oso berezia da guretzat, uste dugulako oso ekitaldi interesgarria dela, eta lan egin behar dugula Bizkaiko eta Euskal Herriko dantza taldeok ere, elkarrekin batera gure kulturaren alde lan egiteko. Ibarrakaldo dantza taldea Barakaldotik. Gaurko eguna bada gure kulturaren
topaleku bat. Gaur hemen 80 talde bagauz Bizkaia osotik etorrita, eta gaurkoan ikusiko ditugu Bizkaian dantza berak egiteko dauden era guztiz ezberdinak. Eta horrek baita kulturaren izaeraren parte da. Ni Goialdetik nator, Erandio Goikoatik, eta hemen egun ederra pasatera. Niretzako, ez dakit, betiko jaia da, niretzako, gure jaia, dantzarion jaia, eta herri bat garelako esateko, eta hori da. Ni Salbatzaile dantza taldetik nator. Gure taldea irailean hasi gintzen hori dantza egiten, da gaur gure lehenengo dantzari eguna da, beraz, kriston postasuna, da ez dakit, berezia da, gure lehenengoa dalako. Gu Basauritik gatoz, Edurre dantza taldekoak gara, eta ona urtero etortzen gara, azkenean ez bakarrik Bizkaiak, baizik eta Euskal Herri osok ikustezan Euskal dantzak horre bizi behar direla eta bizirik jarraitu behar dutela. Bajatu da, batez be mutilen partizipazioa, baina, bagabiz mantentzen, eskak beti daukeuz, guk jente asko daukeu, hori suertia daukeu, beste batzuk igual ez da daukiko, baina ni pentsa gogue dagoela dantzan egiteko. Egon da oindala pare bat urte, nik ikusi nuen bajoia, baina nik uste dut orain gorakada ari dela goten. Bai, gero eta jende gehiago ikusten dut nik, eta oso ondo. Nire ustez pixka bat berantz, nire taldean abidez joan gara pixka bat jendea duten, baina bai dagozela pixka bat txarto gaur egungo egora. Bai da bihar generazio barrizak animatia barrira, inbeste gauza dauz etxeko, utzuna handi bat geratuko dela Euskal Dantzetan, baina gogorra izan etxen da onarren, segituko dago aurrerutz, engo dugu. Gu, edo ni eta hemen nire kidiek, ontxe hasi gara dantzan, bai, gure azken urtiek bizitzeko eta transmisio honetan jarraitzeko. Guk, nik geure taldeko konkretamente situazioagaz ikusten dut, neska pilo bat bagauzela, mutien falti dauela. Gaztie pagauz, neska pagauz, dantzan itxeko gogu dako, mutile falta diez. Ez dizaile gate, mutien taldi bat dau gaztietan bai egora, ez dizaile gate. Nik ondo, hemen daukaguna gaur ikusita, ondo dirudi. Gure kasuan gorakada, eta nik uste orokorrean gorakada egon dela pandemia ostean. Hasieran egon zan berakada eta uste gorakada gola berriro. Segun ze puntutatik ikusten dugun, ezta? Ia da igual partaide aldetik edo dantzari aldetik, gero eta gutxiago, beste kulturaren sail askotan bezala, baina, gauzenok indartzu gauz, gogotsu gauz, eta aurrera jarraitzeko prest. Nik uste dut lan handia dagoela, eta dantza taldeok lan handia egiten dugula euskal dantza eta euskal kultura mantentzaren alde, eta horrela ere jarraitu behar dugula atzerakara hori gertatu ez dadin. Uste dut azken urteetan euskal dantza tradizionalak eta dantza modernoen arteko nolabaiteko nahasmena izan dela, eta uste dut guretzat hori oso onuragarria dela. Euskal dantzak baita eguneratu behar direlako, eta dantza disiplina ezberdinekin daukagun erlazio hori gaurkotu egin behar dugu. Jarraitzen dugu, eta aldaketak datoz, emakumeak sartzen ari dira, buelta bat ematen ari danari, baina betiko gauzak egiten eta betiko gogokaz. Nire ustez nire kasuan adibidez, ni ez dut inoiz dantza egin, da oin iraian animatu naz, lagun batzuekaz,
Orduan superpozik, da espero dut, ez dakit ez dekota holan estadistika jakiteko, baina espero dute dantza goraka handi bat egitea, da Euskal Herriko nortasuna edo defendatzea. Gure dantzari eguna da, gure eguna da, ez daukagu besterik, eta guk ez badugu hori aldarrikatzen, nork aldarrikatuko du. Dandanok ikus dezatela, Bizkaian, badagoela ondino horre armarri bat. Nik lehenik eta behin gudot eskerrak emon, bai elkartieri egin dauen lana, herritarrei, ze badakigu eragozpen batzuk egon dizela baudana antolatzeko, eta zelan ez, Alkartasuna dantza taldiri 50 urte hurrena da eurena, eta eurentzako da oso berezia. Orduen, jenti anime, etorri eta disfrute, behitu zelako ambienteako gaur. Eskerrik asko! Gaurko egune oso espeziala da, ze ez da dantzari eguna bakarrik izitea, da hirugarrenez etorten gara ona, eta Alkartasunako dantzataldekoa gure ziorien lameran egin. Lehenengotan ikusi gindun lameran iten bada, da eurek gure ziorien, ze klaro, kanpo futbolean ingidun baten, baina kanpo futbolera Bermeoko jentea ara joateko eta hori, orduen herrien bertan lameran oso polite dela pentsetan gindun, eta egi esateko oso esperientzia ona da, eta herrien bertan eta Bermeoko jentea ikusi ditela barruen. Importantea da transmitidutea gure dantzak, gure tradizioak eta hori, eta orduen herrien bertan egiten badugu, askoz posau egoten gara. Dauz, ikusin bia da dantza tradizionala ez da geldien egoten bizirik dau. Eta bizirik dau, kanbio batzuk egon direz, andrak dantzari dantza eta holango geuzebe sartu direz gehau eta hori dana, baina ostean bizirik dauz, ume piloa dauz, eta talde guztietan oso importantea da, eta ni pentsetan dut mantenidu dut.